Kaixo, gaur Reala Barcelonaren kontra partidoa ikusiko dizute. Nik Martin naiz eta antzerki honetan Rubli Aritxe guztan William Jose izango naiz. Kaixo, Mitzi naiz eta antzerki honetan William Jose Aritxe guztan eta Rubli izango naiz. Kaixo, Liula Inez eta antzerki honetan Ter Stegen eta Besi izango naiz. Kaixo, ni Pau naiz eta antzerki honetan Coutinho eta Ter Stegen izango naiz. Real Barcelonaren aurka partidoa hasiko zen. Eskerrik asko. Ai, ze mina. Ondo zaude? Bai. Hala, ez izan falta. William Jose falta botako zuen. Gol! Ez da izan falta. Falta izan da. Oraindik markadorea Reala bat Barcelona 0 izan zen. Penaltia izan da. Ez da izan, ez. Bai. Gol! Bigarren zatia hasi zen. Eskerrik asko. Falta da. Ondo zaude? Falta. Ez da izan, ez. Falta da eta iso. Messi falta bota zuen. Gol izan da. Gola izan zen eta markadorea Reala Barcelona bat izaten zen. Partidoa 2-2 bukatu zuen. Eta hau izan da, espero dugu gustatzea. Agur.